Kaixo, kaixo, osarrera zuzen. Hemen zikazu. Agur, tori, tori. Horretarako begiratu beharko dugu. Zertan hori zara, Markel? Zertan. Baina, ematen nahi, Nire interesatzen dira. Markel, horretarako. Harin ez ikusten musua berritik. Zarolako da? Ezkarria. Ixo! Noa, txarra. Kaixo, Kaixo, nahi herreraren izenean lotxetik. tori. Agur. Uy, mira. Lleno, ¿no? Hola, soy bien. Bai, ez lo polita. Bye, bye. Sentitzen egu jauna, agur, Kolore guztiak. Arroxa, laranja, berdea, beltza, marroia, arroxa. Bueno. Uxea, oso handia da, eta ikusi behar dugu. Guazego.
polizia. Bera izan da oso urduri dagoelako. Ez, bera izan da oso larria dagoelako. Bera izan da, salto onak ematen dituelako. Ez, bera izan da oso larriako dagoelako. Bera izan da oso larria dagoelako. Bera izan da eskuatu zidan izolako. Bera izan da egiten duen gorri gehiago. Bera izan da sarpegia rara daukalako. Bera izan da eskua moñoan gorde duelako. Bera izan da zergatik daukalako aurpegian pozarrari. Bera izan da mozorrotuta dagoelako. Bera izan da edurrun delako. Bera izan da zarpegia raro daukalako. Bera izan da zogertu dagoelako. Zu izan zera! Ikusiko dugu kamaretan, beste pelara. Hemen amabietan izan zen, hemen gela bat argirik gabe ikusten da. Bai, baina horrela ez dakik buruan izan den. Guazen poliziari deituko diogu kasua ikertzeko. Bai, guazen. Poliziak bere lana egin zuen. Eta berehala jakin zuten, aitona izan zela eskua hartu zuena, frejituta han izateko. Y la abuela se vio.